Lehenik eta behin, gurekin izategatik, mila esker, bizitzak dituen mila plan hauetan gurekin batartetxo hau egoteko aukera egiteagatik. Eta mila esker baitare, espero degulako zuen parte hartzea handia izango dela. Dakizuenez, gaur luxuzko gonbidatuak ditugu, eztabaida honetan parte hartzeko, baina guretzat garrantzitsua da baita ere, ordu betetxo hori pasata, zuek ere galderak egitea, bai, galderak. Eta batez ere, parte hartzea guretzat garrantzitsua delako gaurko egun honetan, eta badakizue, Tolosaldean, duela pare bat aste egindako hartu eman horretan, hainbat iritzi, hainbat galdera atera zirela, eta esan bezala hori ere entzun nahi dugu. Besterik gabe, mesedez, txalo bero bat emango diegu gaurko gure gonbidatuei, Garbine Biurrun, epailea, Bernardo Atxaga, idazlea, Marian Betearrangoitia, EH Bilduk Madriden duen diputatua, eta Luke Uribe Etxeberria, Eusko Alderdi Jeltzaleko lege biltzarkidea. Mila esker, zuela boi, guretzako izugarrizko ohorea da, zuek hemen egotea, eta, esango genuke etxeko salan aurkitzen garela, lasai asko, eta lehenik eta behin zuen erreflexio txiki bat eskatuko genuke. Erreflexio bat, gaur egun euskal gizarteak bizi duen egoera honen inguruan, erabakitzeko eskubidea denon ahotan dabil, azken hilabeteotan, azken urte hauetan. Bernardo, zurekin hasiko gara, zen olako erreflexioa, radiografia egingo zeniguke? Arratsalde hona guzti joi, eskarrik asko etortzatik. Hola, labur esan da, ez da? Eskatzei azu. Labur esateko, duela un gutxi batzuk, ez da nuena errepikatu berritu barra dut, eta da. Lagun batek esan zidala, guen dela ez asko, euskaldunok gehien bat iraganean bizi ginela edo iraganari behira. Eta eroso sentitze ginela oso iraganeko kontuekin. Zer esanez iraganeko kantekin, esate baterako. Eta iraganeko historiekin. Eta beti hortan gehun dela, ez iraganean. Ni berriz esan egin, ez naukala nire iruipen hori, nire iruipena zala. Euskaldunok bizi gehala, etorkizunean, nire ustez okarragoa da, etorkizunean bizitzia, iraganean bizitzia baina. Edo, berdintzu, pareko. Etorkizunean bizitzia eta uste dut, horretik aurreratu behar dizuet, nire fede gutxia, gure esku bezalako kampainetan. Gure esku bera ere, da, niko egin deitzeiet, izbat asmatua da, esaten da bezala ardikia, ardilaren materia egin dago zerbait. Baina hori deitzeiet etorkiak, ez? Etorkizunak egin dago gauza egin, ez? Zer egingo dan, zer nahi dan, ona ote dan, alako batean. Etorkizunean, nire uste ezko, okazen dien elburu guztiak, dandanak, oinarrian, betiko eskema, milaka urte dituen eskema bat berritze dute, eta hori da paradisoana. Hori da mundu ontako oinaziak, gainditu behar ditugu eta orduan badaukagu helburu bat, nun bai dagoena, aurrian dagoena, ez dago orain amaizik eta hori. Eta hori da zerua, batzu deitiote paradisua, godeitzu zaio historian barren utopia, horiek ez dira etorkiak, ze hori dira benetan, esango nuke, helburu oso nagusik eta oso orokorrak. Gero dia, elburu nagusi horren artean batzuk dia txikiagoak, gure esku bezalako kampainak. Bukatzeko esango nuke eta gero guta zaituko ea, arazo bakarra da, kasu honetan, gu orainan bizi gehala. Eta ez daula besteik, ez daula beste aberririk, eguneroko bizitza da gure aberri bakarra. Orainan gertatzen da, beraz, bizi baldin magea, nahi baldeu bizi iraganean, edo bizi nahi baldin badeu etorkizunean, bego. Nahi duzun bezala, baina horren probaleku beti da orainan. Zer eragindu horrek gure orainan, gaur eta hemen.
Eta ze ideia daukada nik honi buruz, hau esateko galekin ja, ba, aspaldiko filosofo baten galdera batekin aiazuet, eta dena gozo ondor ulertuko dugu elkar. Filosofoak galdetze zegoen, tegi ze emango nuken, paradisoan ze bataz besteko temperatura dan jakitatik. Bai? Ulertzen, ez? Nik ere, tegi ze emango nuken, hemen digan, 70 urtea, 100 urtea, 500 urtea, ze izago dan jakitatik. Baina ez zait sobera inporta. Jakin nahi nuke, baina da jakin mina bestik ez. Hemen digan 500 urtea, bueno, egongo gea berriro, segura asko. Uste dut, ja, konfirmatzeko tan dago, ja, bigarren sortaldi bat izango deula, ze, emateu denbora ikestaola, gure sortaldi honetan, beti ahi esaten denbora ikestakoa, denbora ikestakoa, horrek esan nahi duzu, asko urrengo sortaldian izango deula. Bueno, urrengo sortaldian jakingo dugu zertan gelditu dan gure esku, eta zertan gelditu dan beste etorkin guztitak. Horia. Bueno, Bernardok erabili dituen pixkatitzak hartu konituzkenik ere, egia da oraina bizi behar dela, baina egia da, nik askotan erabili duan esaldi bat esango dut, atzeak erakusten duela aurrean nola dantzatu. Eta bizi izan degunak erakusten digu batzu hoi, orain hori nola bizi nahi deu, eta etorkizun hori nola eraiki nahi deu. Eta nik uste bet, herri batean bizi garela, askotan behintzat, askok defendatu izan duguna herri bat garela eta herri bezala aitortu behar zaigula, eta azken urtetako historiara joaz, ez naiz mende batzuetan atzera joango, naiz ta auzia berbera den, errealitateak erakutsi diguna da batzuk esaten digutela gauzak nola diren eta nola izan behar duten, hori dela herri honentzat onena, baina praktikak erakutsi digula erabakia beste batzuet eskutan egon den neurrian kaltegarriak izan diren erabakiak hartu dituztela. Eta oraina aldatu nahian etorkizuna hobea izan dadin, uste dugu, eta nik uste dut, modu bakarra dela gutako bakoitza izatea erabakien jabe. Hori izango dugulako modu bakarra oraina hobea eta etorkizuna asko zer osatuagoa izan dadin. Bizigaren gizartean bi gauza esaten dizkigutenik errotik ukatu nahi nituzkeenak. Bat da, erabat independiente izaterik ez dagoela. Elkar dependientea dagoen mundu globalizatu batean bizi garela. Ta hori egia da, baina hor erabakiak hartzen dituztenak batzuk dira. Eta guk erabakiak hartzen dituzten horien maila berean egotea nahi dugu, interdependentzia horretan nola jokatu nahi dugun herri bezala erabaki ahal izateko. Beraz, horrek ez du esan nahi, aitortzen ez zaigun toki bat ez zaigunik tokatzen. Eta bigarrena, sinisterazi nahi digute, bai arlo politikoan, bai herri egituraketan, bai arlo sozialean eta eskubide sozialei dagokienez, daukaguna daukagula eta hola tokatzen dela. Eta nik ere hori ukatu nahi dut. Bizi dugun gizarte honetan, eta azken urte hauetan oso nabarmen, ezberdintasunak areagotzen joan dira, arrakala soziala gerozta handiagoa da, gizartearen pobretzea ikaragarria da, eta hori ez da eguraldia bezala gure esku ez dagoen zerbait. Hori egin den bide baten ondorioa da. Beraz, bide hori zuzenduko baldin badeu, erabakitze eskubide ere oso importantea dela esango nuke. Beraz, egia da, ez dugula atzera begira bizi behar, baina atzekoak erakutsi behar digu, oraina nola bizi eta bereziki etorkizuna nola landu eta gero jarraituko du, hortan sakontzen. Garbi. Bueno, arratsaldeon, ba, nik ere ez dut atzera begiratu nahi, aurrera begiratu nahi dut, eta aurrera begiratzeak, ba, derrigorrez erabakitzeko eskubidea defendatzea eramaten nau. Nik nahi dut izan pertsona osoa, eta ez gizaki bat bakarrik. Eta pertsona osoa izateko iruditzen zait, askatasuna behar dugula izan, hain zuzen ere, guri dagokigun guztiaz erabakia izateko. Inork ez daki guk baino hobeto, zer konbeni zaigun, zer nahi degun, zen olako gizartea nahi degun, zen olako mundua nahi degun, eta zen olako etorkizuna nahi degun. Inorrek ez du hori erabakiko gure izenean. Gure bizitza adalako, eta gure ardura baita ere, denon ardura. Bigarren arrazoia, oso ariketa interesgarria iruditzen zaidalako. Erabakitzea normalean ez da ariketa individuala,
erabakitzeak behar du hausnarketa personala, baina baita ere besteon iritziak, besteon hausnarketak ere entzutea eta partekatzea. Erabakitzeak behar du deliberazioa, eta deliberazioa da partekatze hori. Horregatik iruditzen zait baita ere, erabakitzeko eskubidea gauzatzerakoan, gauza asko konpartitu egiten direla eta gu denok eta baita ere gizartea, herriak eta aberasten direla. Gai guztiak dira gure ardurakoak. Ez bakarrikan gai personalak, baizik eta Marian zioen bezala, gaurko egoera gure ardura da. Ez bakarrik politikoena, eta ez bakarrik horreta dedikatzen dienena. Hirugarrena. Gaurko gaia. Bueno, gaurko gaia da erabakitzeko eskubidea, baino gai bat, behintzat gai bat oso pendiente daukagu. Atzetikan dator, bai. Atzetikan datorkigu gai hori eta atzean, iraganean, utzi ditugu beste hainbat arazo, behar bada gai hori aztertzen eta ausnartzen, oztopatzen edo debekatzen zigutenak. Gaur egun ez dago printzipioz aitzakirik, eta nik uste dut Espainiarekin eukin nahi dugun harremana gure esku egon behar dugula baita. Eta nik uste dut posible dela. Nik gogoan dut Ibarretxeren plana zela, izan zuena estatutu politiko berriaren zat egintzan proiektu arek esatezuna bere itzaurrean, eta nik uste eta hain zuzen ere atzea bota zutela horregatik, eta ez beste edukiaren gatik. Bere itzaurrean esatezun gu gehala herri bat, eta gure borondatez erabakiko genuela. Eta gure borondatez momentu hartan eskaintzen zala itun bat, akordio bat, pakto bat estatuarekin. Eta nik uste dut hori dela azpimarratzekoa. Eta azken arrazoia, zuzenbidea, legea, esateko, legea ez da sortu naturalki, ez du naturak sortu. Ez dago hor gure aurretik, legea gurekin dator eta legea guk egiten dugu, edo gure ordezkarik gizarteek egiten dute legea, gizarteek egiten dute zuzenbidea. Eta zuzenbideak gaur egun oztopo baldin bada ere, lortu behar dugu zuzenbide hori izatea lagungarria, eta zuzenbide horrek, edo berriak, lan egitea, dana erabaki ahal izateko. Bai, Espainiarekin zer nolako harremana eduki nahi dugun, baita gure hondakinekin zer egin nahi dugun. Jesus, barkatu. Bueno, arratsaldeon guztioi, eta, bueno, mila esker gure esku dago erakundeari gonbite hau luzatzeagatik. Bueno, nik nire ikuspuntua adierazi nahian eta pixkat ekarpen gisa, osagarri gisa, nik uste dut oso importantea dela erabakitzeko eskubidearen kontzeptua ondo definitzea. Zer da erabakitzeko eskubidea eta ze ezaugarri ditu. Zeren eta nik uste batzutan, azken hilabetetan, azken urtetan baita ere, oso interes politiko batzuengatik edo desitxuratu eginda kontzeptua. Orduan, erabakitzeko eskubidea zer da? Ba, bueno, hiritar pertsona multzo bat, era baketsuan, era demokratikoan, era librean, erabaki bere etorkizuna. Horrek ze esan nahi du? Ba, esan nahi du, ba, talde horriri, komunidade horriri, edo komunidade horrek inguratuta dauden herrialdekin, elkar ezagutzaz eta elkar errespetuan oinarrituta, ba, bueno, harremanak lantzea. Eta baita ere, erabakitzeko eskubidea da, noski, herri horren, bueno, barne antolakuntza, ikuspuntu politikotik, ikuspuntu ekonomikotik, sozialki, edo ikuspuntu kulturaletik, baita ere antolatzea. Beraz, ja dagoeneko badaukagu ezaugarri bat, eta da herria, herria kontzeptua, pueblo. Eta herria kontzeptua aintzina klasikotik gaurkoraino zientzia politikoak definitu duen bezala. Herria, demos.
Eta zer da hori? Bada, hiritar talde bat, sentimendu berberak dituztelako, interes amankomunak dituztelako, erabakitzen dutela, komunidade bat sortzea, komunidade nazional bat. Beraz, erabakitzeko eskubidea herriari dagokio. Eta pixkat, hobeto ulertzeko, nik uste dut erabakitzeko eskubidea ez da, eta baintxe Garbinek aipatu du, niretzat erabakitzeko eskubidea ez da hondakinen jasotzeko sistemari buruzko kontsulta bat. Edota igeldok, edota auzo batek, herri bateko auzo batek, egin dezaken, hartu dezaken erabaki bat, ze lorategi jarri behar dian, zenbat arbola edo zenbat farola. Hoi beste gauza bada, oso importantea, nik ez diot garrantziak entzen, nik ez diot garrantziak entzen, kontuz. Baina hori konzeptualki nik uste dut beste gauza badala. Behar bada, hiritarren parte hartze eskubidea administrazio publikoek erabaki behar dituzten gaietan. Eta hori oso importantea da, nik ez diot garrantzirik entzen, errepikatu nahi dut. Zergaitik diot hau, diot zeren eta egon daitezke sistema batzuk, alako kontsultak eta alako erabakiak hartzeko, baina ez ordea herri gisa erabakitzeko. Beraz, nik uste dut gauzak bereiztu egin behar diela. Erabakitzeko eskubidea herri bati dagokion eskubidea da. Herria ulertuta zientzia politikoak, betidanik definitu duen bezala, demos. Bigarrenik, nik esango nuke, konzeptu demokratikoa dela. Beraz, nire ustetan, erabakitzeko eskubidea ez du aldez aurretik baldintzatzen edo esan nahi, independentzia, era konfederalean harremanak antolatu behar ditugula geure inguruarekin, era federalean, are eta gehiago, nik esango nuke, erabakitzeko eskubidea ez dela konzeptu abertzale bat. Erabakitzeko eskubidea da kontzeptu demokratiko bat. Eta herri honetan, sentimentu nazionalak anitzak izan daitezke. Baina horren gainetik dago printzipio demokratikoa eta demokratak izatia. Orduan, hemen jendea, hiritarrek edozein sentimentu nazional izan dezake, eta hori erabat zilegia da, erabat errespetatu egin behar da, baina alboan eta gainetik dago printzipio demokratikoa. Gero, nire ustetan beste ezaugarri oso importante bat, erabakitzeko eskubidea nire ustetan printzipio eta konzeptu europearra eta europeista da. Eta gero tarte bat balin baduket, garatuko dut. Oso importantea iruditzen zait ezaugarri hau. Laugarrenik nire esango nuke printzipio honen eskutik, noski, jendea nahi duela, zertarako, hobeto bizitzeko. Hobeto bizitzeko. Eta gero, nik azkenik esango nuke, erabakitzeko eskubidea egonkorra dela. Egonkorra da, eta ez da zatikatzailea, baldin eta, berriro esaten dut, printzipio demokratiko bezala konsideratzen baldin badugu, eta nire ustetan argi dago printzipio demokratikoa dela. Osando. Nire galera da, zer da erabaki nahi deguna, zertarako balio dute kontsulta hauek hasteko behotibarren egindako galdek eta horiek, bilera horiek, zertarako balio dute, binkulanteak dira, zerbait aurrera du dezakete? Nire zunik nire fede gutxilakin erantzuko izut, espero de, din horrez asarretzen eregin. Txinatarren zaten bait, txinako izkuntzan ideogramak, ez? Eta behin sinologo batek, euskalduna beha, irungoak, itzuli du txinako liburu oso polit bat. Ba, sinologorrek esan zidan, txineraz hitza, ideograma hori egite zaldara beste bi ideograma batuta, bat ezan hortza eta beste ezan kia. Bueno, ba, zertarako bali dute konsulta horiek? Hortza eta kia, alegila, festa. Eta ez dut uste, benetan ez diot beste garrantzirik ematen. Eta esango jazu, eta zerati gan alako ezkortasuna, zerate baterako hemen denok etengabe
da kantaren zundet, eta irakurri dut, poema eta dena, ba hor azaltzen dalako hain zuzen ere, muina, arazonen muina, eta hori da gu. Gu, behar dugu, egingo dugu, zein da gu. Esate dugu ikasle zagoen historiatik, Gerra Zibilian ez ez jarri nahi benetan, eh? Ez ez inor mikaztu nahi, eta orduan gainean naiz ofizio ontakoa, alegia beste ofizio batekoa naiz. Baina, esate bat erago, historiatik antzuzik ikasle bat ema dugu, Tolosan, 1925-1926an zeintzen gu. Ze hortze hon Victor Pradera, ez, golpista, karlista, hortze, horko etxe batean, ez, ematez zituen izaldi. Eta Casa del Pueblokoak geho Albizturko organista fusilatu zutenak, hortze da. Eta Asteasoko Errepublikanuak, ez bakarrik abertzaleak, fusilatu zituztenak ere hemendik atera zian. Orduan, esan nahi dut, gu hori, hain zuzen, hori da muina, hori da zaila erabaki, zein dan gu. Gu normalian, eta Lukek aipatu du herria, eta hori barkatu, hori da errealitate barkatu, eh? Linguistiko bat, ez da. Nik ez dut ikusten guta, ikusten jut gutasunak, baina dira gutasun politikoak, botoa ematen diot, honi botoa ematen diot, ari, arekin lan egiten dez, sindikatu honetan naiz, familio honetakoa naiz. Bueno, hor badaude, gutasun zehazteko modukoak, baina, bueno, kanta ez dut irakurriko, impresionatuta nator gure esku dagoko kantarekin, oso impresionatuta, benetan, garritu egiten naiz hainbeste jende kanta hori, markatu, serio kantatzea, da, benetan. Guedara, milaka urte urtsirripa bat urezin gelditu, ezer, Euskal Herriaz ari gara, eta markatu berriro, fin, zaitu zen mikaztu nahi, baina ez da kolakao anuntzio bat, pensatzen dut. Orduan, hori da arazua, gu, nundikan, eta orduan uste dut, beste gai guztiak eta definizioak, ba, hortigan pasa behar dutela, eta, ez dakit, atzo irakurri nuen, nazin ikmet poeta turkiarraren poema bat, bere garaian, eta beak esatezun, mundu osoan ditut adiskidiak, eta mundu guztian ditut etxaiak, eta egia zen. Beha zetxu da dizkideak eta txadak bere ideologiaren arabera. Osa, orduan esan nahi dut, nik nahi nuke, noski ez, ba, zer esan duzu, paradizua ez dutzen mazue, nik jungo nahiz. Gala da, zeitxu gainera. Eta sekula belardietan baldin badago zorion eternoa, ba, joango nahi. Baina uste du benetan hori politikan erabiltzea, nik oso zalantzan jartzen dut. Eta esan dakoa, orduan festa egiten baldin bada, bueno, ondo da. Ez da nerezago izango, jen festetan ez guatzen, baina. Baina, bueno, ondo da, baina ez ez uste hortegan aurrea benetan, ez ez uste. Aita, gaur, esan diate zarrena nahi ziren, alako aitatasun bat hartzeko. Aitatasun bat hartuko baino esango nuke, ez segi bide hortatik, ez da bide hona. Bide, antzu bada. Ta zein litzateke bidea? Bueno, hoi, horregatik, behira. Hain zuzen, beira, pensa dezagun erlijioan da pensa dezagun kristautasunean. Kristautasun ere sortzen da alako munduz aparte da hon, jainkote ikusten ez denek, etorkizuna bezala. Etorkizuna ez dugu ikusten, metafizikoa da, fizika baino arantza da, eta jainkoaren. Eta esan nahi dizut, orduan, hortik sortzen da, 2000 urte iraun duen, filosofia bat, portaera bat, eta bat, 2000 urte horietan, milaka liburu itzaldi egin dira, eta milaka artistak egin dituzte horren inguruan bere arte obrak. Osa, esan nahi dut, bilia da aurrenekua, nahi baldin bada, ba, kia eta zesan dut, osa, hoi baino gehiago zerbait izatea, eduki jaman barza jo, eta nik ez behar kantatxo bat, ala nola ez dudan behar kolakao anuntzio bat, nik behar dut, ba, horriak, liburuak, behar dut, ze gertatuko den orainen ideia horiekin, esate baterako, eta markatu eta bukatu, ez. Oso politia egiten dira konsultak, hemen nengo dira, gau, egiten maia horrexan ere zebozko ondo ateako da. Eta, zesan nik ez,
Aztezu, nondo, eta ekuriak ez zuhazko. Bai, bueno, zeatik ez da egiten langraitzen, edo bidarten, edo enkarterritan, zeateako litzateke. Maulen, zeateako litzateke. Baionan, orduan esan dut, ja, zede, pixkaat, zaten da, herri, eta orduan, zaten, herri, abai, ba, baionakoak ere gure herrikoak, zeateako litzateke baionan. Zede, ez da da, nik uste gauza oso begibistakoa diela, ez da, orduan, ba, pixka bat, bueno, kantak asko impresionatu nago, Horregatik nire hain naiz pixka dorega. Milaka urteko bide urro hori horrek neuretik atean nago. Bueno. Ni naiz hain ezkorra, Bernardo. Ba. Azorazio simple gateek, Nik uste dut guk hori oso ondo definitua dagoela. Alegia guk hori da, nire ustez Euskal Herrian jaio ala ez, Euskal Herrian bizi nahi duen, bizi den, eta Euskal Herriko parte izan nahi duen edozein. Zeatik ez da erabiltzen gizarte hitza. Zeatik ez da erabiltzen gizarte hitza. Ba, nahi dezun hitza erabiltzazu, baina nik guka horrelaxe definitzen dut. Eta hori oso, guk zabal hori osatzen duten guztiek erabaki behar dute. Lehen esan da hemen printzipio demokratiko basiko badala. Eta nire ustez hori da funtsa. Erabaki dezagun herri honek zer nahi duen, ez bakarrik herri bezala, ni ados nago Garbinekin gauza guztietan, erabaki dezala, urratxez urratx, jundabila erabakitzen, eta erabaki dezala zer nahi duen bere bizimoduarekin. Independentzia nahi dugunok, ni independentista naiz, saiatuko gara konbentzitzen gehiengoa aukerarik onena herri honentzat eta aukera bakarra aurrera egiteko independentzia dela, baina prest gaude gehiengoak erabakitzen duena errespetatzeko. Eta beraz, galderak egin beharko dira asteasun, eta egin beharko dira enkarterrietan, noski baietz. Baina astapenetik denetan galdera ez egiteak ez du esan nahi, astapeneko urrats hori okerra denik. Izango da, erdizkakoa, edo izango da, abia puntua, eta eskatuko du beste garapen bat, baina iritsi beharko da Euskal Herrian bizi den herritargo guztiari galdetzeko tenorea. Eta gehiengoak, baita Maulen edo ez dakit nun, erabakitzen duen hori aintzat hartu beharko da. Gertatzen dena da, daukagun errealitatea aurrean, dela hori ukatzen duen errealitatea. Esaten zaigulako legea dagoela gainetik, eta nik aldera askotan egin dut eta berriro botako dut hemen. Legea dago demokraziaren mesedetan, ala demokrazia dago legearen mesedetan. Ze, klaro, legea gainditu ezina den mugatzat hartuko bagenu, gaur egun emakumeek hori egin izan bagendu garaibatean ez genuen botu eskubiderik izan. Beraz, nik printzipio bezala, ez dut ontzat ematen, gauzak aldatu ezin direnik, gauzak beste modura atera izan ez daitezkenik, bat legea dagoelako, denok dakigu Estatu Espainolaren kasuan, lege hori nolakoa den, 1918an, herri honen babesi gabe onartu zen konstituzio bat, espreski erabakitze eskubidea ukatzen zuena eta espreski zatitu nahi izan zuena Hego Euskal Herria injustu ere herri bat zegoela galdu zedin, eta ez da galdu zorionez, eta sentipen hori hor dago. Baina aurrera begira ez da hori ere nahikoa. Esan nahi dut, nik ez dut uste aurrera begira erabakitze eskubidea gauzatu behar denik badagoelako garaibateko sentipen batez, ez? Akaso egongo da norbait, ez historiagatik, ez atzekoagatik izan nahi duena herri, baizik eta borondatea daukalako komunitate bateko kide izan eta bere erabakien jabe izateko, eta uste dut bigarren parte hori ere importantea dala. Eta edozeinek onartu beharko lukela printzipio demokratiko basiko hori. Hau da, modu demokratikoan lehen lukenek esan du, modu demokratikoan gehiengo batek erabakitzen duena baino demokratikorik balda ezer munduan. Espainiak esango du nahi duena. Eta esango digu ezin degula erabaki. Bere konstituzioa idatzita dagoelako, por cierto, aldatu ezin dan konstituzio bat, horrelako gauza bat bere barnean biltzeko, baina bai gure egunerokoa izurratzeko aldatu zuten bezala abuztu batean presaka eta korrika zorra pagatzea herritarren beharrak baino importanteagoa zela erabakitzeko. Izan gaitezen serioak. Demokrazia deitu nahi baldin badiogu sistema bati, ez dago printzipio demokratikoagorik erabakitzea baino. Eta nire ustez gu hori ere oso definitua dago. Ze Espainiak esaten duena da gu hori Espainia dela. Ez dago munduan sortu den estatu independienterik, erabaki hartu dutenak beste batzuk. Hartu dute estatu hori osatu nahi zutenek. Hortaz, erabaki eskubidean hori dagokio nire ustez nabarmena dela, eta printzipio demokratiko badala, eta gehiengoak esango duena errespetatuko behar dela, ni behintzat onartzeko prest. Ni aleginduko naiz gehiengo hori nire aldekoa izan dadin. Hori norberak egin beharko dugun lan bada. Baina galdeketak uste dut importanteak direla. Eta bi prozesu parean jartzea imposiblea baldin bada ere, alegia Euskal Herrikoa eta Kataluniakoa, esango nuke, agian Katalunian ere galdeketak egiten hasi zirenean herriz herri ez zutela pentsatzen gaur egun dauden tokian egongo zirenik. Eta pentsatuko bagenu gauza txikiek ez dutela gauza handiak sortzeko balio,
geratuko ginateke etxean da konforme geratuko ginateke. Eta nizte nahizu esatea, ez naiz ba konformatzeko erresoitakoa. Nahiago den saiatu, hankasartu, saiatzen danak eta egiten dunak hankasartzen baitu, akaso gauza batzuk ondo egingo ditugulako. Eta besteik ez bada bitartean, pertsona oso sentitzeko Garbiñek esaten zuen bezala, igual gehiago emango duelako horretik, ez nahi zain ezkorra berrago. Bueno. Gero segituko, zurekin segituko, nolain, segize. Baik. Ez da gizu intzan galdera guata. Ba, berez, zertarako egin beharritugun, zertarako balio duten kontsulta hauek? Bai, arrazoia. Bueno, ba, behintzat, ez emaitza bat lortzeko. Nik ez dakit zein izango den emaitza. Baina nahiago nuke emaitza egingo den galdera horri emaitza ezezkoa izatea, Tolosako ehuneko 80ak parte hartuko balu. Nahiago nuke horrela balitz. Zan nahi dut, hau ez da emaitza kontua. Hau da, kontsulta zertarako beraz, zertarako martxoaren 19ko galdeketa, bueno, ba, hain zuzen ere, adierazteko gure esku dagoela, badakit erredundantzia bat dela, baina horrela da. Eta zein gehiago, ez dut abestuko, baina hemen bakarrik galdetzen dugu hori, esan nahi dut, badakit arazo bat daukagula, gure nortasunarekin, ze izen daukagun ere ez dakiguta. Eta badakit zer gertatzen den iparraldekokin eta Nafarroan, ze nolako zailtasunak dauden, batez ere gai hau erkidego autonomotik, Euskaditik datorrenean, dijoakienean, ez da. Baina nik ez dut ikusten adibidez gu hori zalantzan jartzen den ikan, o jarri zanikan adibidez, eta badakit esparrua ez dala bera, baina estatutua bozkatu zanean, edo estatutu erreformatuta, zetik pensatzen dut horrela bukatuko dela autogobernuaren batzordea, estatutu berria edo berrituta aurrean jartzen digutenean. Eta ados nago noski gu gehala hemen gauden guztiak, edo zein tokitik etorrita, esan beharrik ez dago, eta ez da gizzer gehiago esan gu edo zean nortasun horri edo sujetuari buruz. Eta zertarako kontsulta, eta bueno, ba nik uste dut parte hartzea, gauza publikoetan parte hartzea orokorrean eta baita ere gure asunto honetaz, honetan parte hartzeak iruituko zaizue simplekeri bat, baina zorion txuago egingo gaitu, ni konfort guztiz konbentzituta nago. Filosofia, Constant, Benjamin Constant filosofoak, guain, ia berreun urte igaro dira, egia da, asko da, baina arek esan zun, palaza publikora ateratzea, eta beste jendeekin konpartitzea eta erabakitzea asko ze zoriontsu egingo gaituela. Eta hori egia da. Zoriona ere horretan badago. Eta zoriona ere badago elkarlan horretan. Hor, zera, patchworko nola esaten da, puzle, zera, eun noikin egindako puzle horretan, parte hartu dutenek eta parte hartuko dugunok, nik uste zoriontsuago izango garela. Eta azkenean, nik uste dut, hemen dagoela arazo larria, noski? Zen eta askotan entzuten dut nik federalismoaz hitz egiten, eta pentsatzen dut federalismoa planteatzen dutenek, planteatuko dutela estatu libreen arteko federazio bat. Bueno, ba, estatu libre hori, a ber, neorke esaten duen nola egiten den, ez da? Baina, pensatzen dut hori onartuz, federalismoa onartuz, hortik abitu beharko gendukela. Edo atxikimendu libreko federalismoa. Bueno, ba, hori ere entzun izan dugu. Eta ez, hain zuzen ere, ez posizio edo jarrera independentistaren aldetik.
Eta beraz, bai, azkenean zertarako ba, demokrazia posible dela adierazteko, eta nik uste dut Tolosan, edo Tolosaldean, edo edozein herritan, Asteasune bai, edo Bidarten, edo Enkarterritan, edo Iruñan egiten dutenean, edo egiten badute, herriz herri, herria ahalduntzen danean, eta herria eta gizartea, herriko momentuko gizartea, ahalduntzen danean, eta benetan sinisten duenean, posible dela eta bere esku, gure esku dagoela, nik uste dut gauza asko aldatuko lirakeela. Baita, hondakinena ere. Bai, bueno, hondakinena importantea da. Ez, nik ez dut gutxi etxin. Nik ezin dut bereiztu, sentitzen dut. Baina nik ez nuke kalifikatuko erabakitzeko eskubidearen konzeptuaren barruan. Hori oso garbi dauket. Hiritarren parte hartzea, administrazio publikoek aurrera atera dituzten politiketan, bai. Hori bai, eta hori garatu behar da. Baina, pentsazazu, Garbine, egon daitekela, ba, bueno, bide batzuk, sistema batzuk, halako konsultak egiteko, eta gero, herri bezala, ukatzen gaituztela, erabakitzeko eskubide horren ariketa egitea. Bai? Horregaitik, nik konzeptualki bereiztu egiten dut, eta horrek ez du esan nahi, horrek, beste horrek, eta zuk aipatzen duzuna, ez duela garrantzia. Nik uste, demokrazi moderno batetan, garatu batetan, heldu batetan, halako bideak ireki behar direla, argi eta garbi, eta adibideak munduen zehar baditugu. Baina erabakitzeko eskubidea dagokio herriari. Eta hor, nik baita ere, Bernardo, ba, ulertze zaitut. Ulertze zaitut eraba, gu hori existitzea da, zer da. Haber, nik uste dut, identidade moduko, bueno, asko egon daitezkela. Ni jaioterriz, ni Beasaindarra naiz, Asteasun bizi naiz, eta ni, bueno, sentitzen naiz, ba, momentu honetan, Asteasu herriko parte. Eta nire Baiarako parte, eta nire herrialdeko parte. Eta hori erabat zilegia da, eta ez du bestea ukatzen. Herria esaten dugunean, demos, esaten ari gara sujeto politikoa bezala. Sujeto politikoa dagoela esan nahi du. Komunidade nazional bat dagoela, eta komunidade nazional horretan parte sentitzen diren pertsonek. Ba, bueno, interesa eman komunean dituztelako, identidade ezaugarri, oinarrizko ezaugarri batzuk partekatzen dituztelako, eta herri bat osatzen dutelako. Herri bat, komunidade nazional bezala, sujeto politikoa, eta bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea du. Eta ez da kontrajarria, zuk aipatu duzun, kontrajarria ez denez, ez dan bezala, ba, zuk aipatzen dituzun, beste parte hartze sistema edo esparru horrekin, ez da nire usteetan kontrajarria, zuk aipatu duzun, ba, bueno, ba, identidade anitze horiekin. Ja, nire izatek gizarte, Bai, ez dut onartzen herri hitza politika zaigarra. Bai, baina, bueno, esan nahi dut, bueno, munduaren egitura, herrialden egitura horrela dago, eta nik gizartean, neri ere, bueno, ba, ez zaik eizki iruditzen. Baina, esan nahi dutena da, nik sinisten dut, euskaldunok herri bat osatzen dugula, eta herri bat osatzen dugunez, erabakitzeko eskubidea dugula. Bueno, beste gauza bat, a ber, nik uste dut hau baita ere oso kontutan hartu behar dugu, ze, bueno, batzuk igual, beldur puntu bat izan dezakete, Euskal Herria nun dagoen, nola dagoen, eta etorkizunari begira, nundik nora jo behar duen, hori definitzereko orduan, kontutan hartu behar dugula edo analisia, baita ere, analisien kontutan hartu behar dugu, ba, bueno, geopolitika, geoestrategia eta geoekonomia arloek. Eta zentzu horretan, lanik esango nuke, bai, nik erabat konbentzituta nau, herri bat garela eta hemengo hiritarren gehiengo batek hala pentsatzen duela. Eta gehiengo garbi batek erabakitzeko eskubidearen alde dagoela. Horrek ez du esan nahi guk isolatu egin behar garenik. Horrek ez du esan nahi, bueno, horrekin eta hori aldarrikatzen balin badugu, ba, zokoratuta edo zoko batean gelditu behar garenik. Ez, mundu geroz eta ireki batetan bizi gara. Geroz eta interkonektatuta, interdependientea.
Eta espreski, eta gainea horregaitikan, nik uste dut beharrezkoa dugula, inoiz baino gehiago, autarkia batetan bizi ez garelako, erabakitzeko eskubidea, azken batean gere utorkizuna euskaldun bezala bermatzeko. Eta euskaldun bezala, euskalduna gara, eta euskaldunak izaten jarraitu nahi dugu, ez bakarrik euskal iztule bezala, baizik eta euskaldunak izaera, nahi balen baduzu, politikoan. Izaten jarraitu nahi dugu. Eta horretarako tresna, bueno, erabat demokratikoa, modernoa, da erabakitzeko eskubidea. Eta nik, zentzu horretan, eta geopolitikaz, geoekonomiaz, geoestrategiaz, ari garenez, nik herri txiki bat gara, hori garbi dago, baina identitate eta ezaugarri propioekin. Horren, identitate horren ezaugarri nagusiena, behar bada, euskera da. Ez bakarrik hizkuntza bezala, tuteranez, enkarterietanez, bidartenez, baionanez. Ados. Esaten ados. Dezut baiet, identitate ezaugarria eta ne iritziako, barkaia zuela esatia, ne iritziako, hola ezin da erabaki identitatea, osea ezin da erabaki, ezin dezu esan, zuk esan dezakezu, zu, gu, bilok, astezuak, tolosakoak, tolosako batzuk, ba, bueno, ba, bai, euskara deula gure, kategorizazioan, persona bezala da, osagarri bat eta zea bat, baina Euskal Herriari buruz hori esatia, da, benetan, ipuiba da. Bai, ados nago, Diga, zeizen bizi, naiz, mesede. Bai. Esan behar dezu, gure identitatea esate baterako oso garbi da, hiru hizkuntza ditula minimoan. Hor nahi baduzu beste modu datera esan behar dezu, dauka hizkuntza bat euskara dana historikoa, halako jendeak hitz egiten duena, eta gero dago hizkuntza bat iadara hitz egiteguena, dana gaztelania, baita, bueno, ez da txistik gehiago. Eta gero, baita beste bat da, frantsesa, baita ere, ba, hor da ona, osea, esan izuke, hori da, identitatea zuk ezin duzu osatu, hola ez bada, eta euskararekin bakarrik osatzen baldin baduzu, aitzea egiten operazio bat oso arriskutsu bat. Ni ados nago, zuk egiten duzu argazki, gaur egungo argazkiaren deskribapena. Baina baita ere nik uste erantzi beharko geniokela jende oso zabal eta gehientsu batek euskararen aldekoa dala. Eta euskara ikusten duela, naiz eta euskal iztulea ez izan, bere ezaugarri bat bezala. Zirkustantzia historiko pertsonal batzuengatik, agian ez du euskaraz egiten. Baina, bueno, ikusten du, nik uste euskararen irudia euskal gizartean ona da. Eta nik esan nuke hori ikur badela. Baina nik esan nahi nuen, herri txiki bat, ezaugarri propioekin, baina erabat irekia, konplexua, kosmopolita, hori, azken batea, europearra, hori izango da, nire ustetan, Euskal Herria, etorkizunean. Eta batzuen batzuk, beste izaera bat eman nahi balin badiote, ikuste talka ingo dutela herritarren eritzi gehiengoarekin. Eta hemengo hiritarrek zer nahiko dute, European zehar, europear herritarrek nahi dutena. Gizarte bat, herri bat, esatu dute, komplexua, irekia, kosmopolita, baina alik eta askatasun gehien eukitzea, alik eta prosperidade gehien eukitzea, eta hori kombinatu kohesio sozialarekin, eta baita ere, bere herri nortasunaren garapenarekin. Eta nik uste dut, hortikan joango dela. Beraz, nik esaten dudanean, herria eta sinisten dudala, hau herri bat dala, eta gu hori existitzen dala, sujeto politiko bezala, ez du esan nahi, eta ez dut esan nahi horrekin, itxi egin behar geanik, edo horren ondorioz isolatu behar geanik, alako autarkia batetan bihurtuz. Baizik eta euskaldunak etorkizunean, euskaldunak izaten jarraitzeko era asken, eta geure guk erabaki dezakegun moduan eta eran, erabakitzeko eskubidea, guri dagokigun eskubide badala, eskubide demokratikoa dela eta tresna egokia dela, euskaldunak bizi irauteko. Bueno, ni galderarekin hasiko naiz. Baina barkatu guen, esatu dugu. Bestela men, gaurko amarrak arte. Nahiago dut, kontabilitatean egite zen bezala, eta bi arraia egin usteko zera. Nik esango dut, ez inor honekin nire ganatu nahi,
Ne ustez, demokrazia aipatzen aldean, beti izan behar da gizarte. Orduan, zein da Euskal Herria, eta esan behar du, bueno, lurralde historikoa goiek dielarik, eta hor bizi dielarik, 2.800.000 persona, hoi da Euskal Herria. Hoi da herria, herria, hoi esan nahi baldin badu herriak, konforme nau. Da, gizartia. Ba, baina ez da hori erabiltzen, erabiltzen da, alako seitun ateratzen da, ezaugarri batzu ditunak, eta bat. Ta, bueno, ez dut honekin nik hauzi egin nahi, eta ez dut jarraituko, baina uste dut luke, osea, benetan, uste dut paradisua izabela, osea, esate duzu kosmopolita, irikila, aldiberian, ne ustez hori gaurko unean oso zaila da, alde guztietan digan, osea, hoi paradisuan gertari jake baina hemen. Dena dela, nik aldatu nahi dut pixka gaia eta proposatu nahi, esaten da, hemen ontzat jotzen da, a priori bezala, etorkizunan, erabaki jartzia eta hori dala, berez ona dala. Bueno, ba, nahi berriz, azpaldi honetan susmoa daugat, eta hori dala, orainari buruzko arazoen lenitibo bat. Da, jendeak, gizarte honek, gio eta gio hitz egiten du, sekula belardietako zorionaz, eta gero, eguneroko bizitzan, eta eguneroko bizitzan esan egiten, barkat, ezkuntzan, nik egunero sekulako arazoak ikuste ditut, ez genio nazartzen. Orduan, alegila, ez ote da gizarte hau, oire oso kristaua da, sinistu zazu jainkoan, ordekan aurrea, nahi dezuna. Claro, hemen ere da, sinistu zazu etorkizunean, zein godeun, erabaki eta bar, eta horre gaina, seguru, dana gainetikan, jarriko batzaizkidu, esan ez zuek ez, eta bat, bueno, eta ordena, ba, nik esatet, orainan, lehen esan dut, probaleku ba, oraina dela, orainan, ze esan nahi du horrek, ze eragindu, esate baterako, ba, ezkuntzan ze eragindu. Euskera ipatzen zue, euskal testu liburuak behiratu dituz, honi bakarri behiratzen dut alaba dauzkalako. Esan nahi dut, arazoi, nik, oipai, eta erabakitzea ederra da, garbina zalantzari gabe, baina ederra da, orainean, da, hemen, eta orain. Zain zoke, ba, Zaldondon, zera, botazioa batea juten geanean, ba, ederra da, polita da, eta, baina da, orain, eta urrengo gunean jakite duzu, Gustavo dala alkatea, eta, bueno, eta oso ondo, eta Gustavo lan asko egiten du, atxebekoa da, ez pensa, kontra egin izenek. Eta oso ondo lan egiten du, horrek poza emate izu, eta hola. Baina, etorkizunak galde egitea, bada, esatea bezala, ondo egitzen zaizu hain geruk izatea. Ez dut, bueno, bai, ondo. Geruginak ere, bai. Nik uste, Bernardo, jensaten deunean erabakitzarena ez deula pentsatzen horrek egoera ideal batera eramango gaitunik, baina hezkuntza aipatu duzunez, bada ba, adibide garbi bat zer gertatzen nahi dan azken aldi honetan, Lomce dala eta ez dala. Lomce da, arazo eda bat azken unekoa, bueno. Baina nien ez esaten nahi arazo garrantzitsuena denik edo ez, arazoa da, erabakiak beste batzuk hartzen dituztela. Eta ez ditu, bai, eta Euskal Herritik kanpo hartzen direla. Claro, hori da. Esatezu ez zezula bestiak eta gu, baina erru guztia bestiak. Barkatu. Euskal testu liburuak hemengo argitaletzeak, hemengo jendiak, hemengo irakasleak erabiltzen dituzte, eta horiek dira erantzukizuna daukatenak. Eta ez Lomce eta historia. Bueno, banik nahi nuke erabaki guztiak hemen hartzea, eta gaizki egiten den erantzuleak gu bakarrik izatea. Erabaki gehienak hemen hartzen dira. Hori nahi nuke. Erabaki gehienak hemen hartzen dira. Erabakitzen da, alako liburua biologian, alako liburua, zean, alako itzulpena, alako zea. Esate baterako. Konforme hongo zea eta, esate baterako, neharri durako historiako liburua beratu nuen. Ez dago zuen, ez da ezer, bueno, xehetasunak eta oso garantzizkoa dira. Beratu nuen historiako liburua, batxe nire ikastean historiako liburua. Euskaldunen arrastoik ez da. Ez da egon beharko lukentok egin ere. Zer, Euskaldunek zerbaitetan izan badeu, garrantzia izan da itxasoko ibileretan, eta eukidegu hemen izan danik eta itxasgizon diztiratzuena, urdaneta eukidegu, eta Kalifornian, Kalifornian zehati da San Francisco, hori
nire emaztea son garikano, gidatzi eta olibura gati dakit. Bueno, zergatik da Los Angeles, Sacramento, badanak arantzatu pasazialako. Arantzatu di pasazian eta Kalifornia intzuten han, zera, mission zaten dana. Bueno, kontua da, irakurri liburu, historiako liburu hori, eta ni harritu egiten, naiz. Ez da bakarrikan, oida, euskaldunak etorkizun horretan kokatzen dituela bere ahal guztiak eta bere indar guztiak, bere arrotasun guztiak. Ez da hori, da, nun da hon arrotzeko eta nun da hon eskuratzeko eta ekartzeko eta esateko, behira ze gauzak egin dian, ze gauzak egin ditu hemengo jendiak, Ajako, Arrillaga, izan zen Kaliforniako lehen gobernaria. Zuk irakurtzen zuen historiako liburua, jo, eta itzaitegue, bueno. Nik edo nola ere, botan hain un ideia borobiltzagatik esango nuke, hemen, nik ez defendituko hemen urtetan egin diren gauzak, zet dena ez da ondo egin ez da gutxiagorik ere, zer da. Mejoratu asko dago. Baina erabaki guztiak ez dauzkagun neurrian guk, eta beste batzuk, oraindik eta kaltegarriagoa dien erabakiak hartzen dituzten neurrian, hori zuzentzeko bidea ere zailago egiten zaigu. Areago, esango nuke, ez dakit, eta egunen baten hemen hartzen baldin badira horrelako erabakiak edo erabaki guztiak hobeto biziko gean edo okerrago. Baino batzuk aleginduko gea horretan. Zeren eta hobeto bizitzeko nahiko genduke, baino ezu. Batzuk aleginduko gea horretan eta egun daukagun realitatea da, Hori izango da gure ardura, nola gauzatzen dugu. Botan hain bigarren idea zen, burujabetza oso mugatua daukagula, eta gainera herri honetan gauza batzutan urrats positiboak ematen diren aldiko gizarte mailan legeen bitartez dela edo bestelako jarduera politikoen bitartez dela, etortzen zaigula Madrildik norbait esatera ez zaiola gustatzen eta epaitegien bitartez saiatzen dena lortzen politikan gehiengoen bitartez lortzen ez duna. Eta hori gertatzen ari zaigu adibidez legeekin azkeneko bolara hontan, bolara luze hontan. Beraz, ez gea perfektoak, gauza asko segurera gaizkite ditugu, nik seguruna egunero asko, baina nahiago dut aritxu zankaz hartu, eta gutxienez, ariko geha hemengo jendeak nahi duena egiten. Ze gaur-gaurko zaigeana da, beste batzuk inposatzen diguten errealitate horren barruan. Eta gero daukagun erabakigune horietan ez geha gauza guztiak onditen nahi. Ez nahiz di defendituko duna kontrakoa. Baina horrek, ez digu kentzen zilegitasuna, guk horretan, eta nik ez diot gizartea deitzen, gizon hitzeti datorrelako eta hitzai delako gustatzen, jendartea zai baldin bagea prest, hitz kontua da, baina uste danok gu berdineta zaigeala itzeiten. Eta egoera ideala ez eukitzeak eta dana ondoz egiteak, uste dut herri bezala ez digula kendu behar eskubide bat bera ere. Magariz. Eta ukatzen zaigu egunero eskubide hori. Eta beste ideia bat, bota dezuena bai Garbinek eta bai Lukek lehen, eta nik berrartu nahi nukena, eta da, egia da gauza guztietaz egunero galdetzen ibiltzeik ez da hola, eta egia da entidadea, galderen edo erabakitze eskubidearena herri bezala, eta besteek entidade bera ez badute ere, uste dut biak direla importantea herria egiteko. Nik, desde luego, ez nuke nahi itxaron Euskal Herria de egun horretan estadu izatera, alba bet zerbait konpontzen hasteko. Eta horrek esan nahi dut, nik ez dut hondakinen gaiateako, beste bat ateako dut, nik nahi nukeela Euskal Herritarrok erabakitzea adibidez, ze lan sistema nahi degun edo ze pentsio sistema nahi degun. Eta hori ez daukat itxaron beharrik erabakitze eskubidea de egun hori iritsi arte egiteko. Nahi nuke gaur egun artikulatzen hastea, herritarrek parte hartzen dituzten beste hainbat foro. Jakinda, dena ezin dala galdeketara eraman, ez litzatekelako praktikoa, bueno, eta salbuespen bat jarrita, oinarrizko eskubideen kontrako ez errezin da galdeketa batera eraman. Ze imaginatu galdetzen deula gaur hemen, eta beltzez jantzitagoa zenak ez dakit zer egin behar zaigula erabakitzen dela. Hori ez litzateke onargarria, ez da galdetuta ere, eta ez da gehiengoz esan da ere. Baina bestean mekanismoak sortu beharko genituzke. Gizartea ahalduntzeko eta ez itxaron de egun batetara. Arriskatu gaitezen gaur gaurkoz. Herritarrei galdetuz eta herritarrekin batera erabakitzen zer nahi dut. Bestela, ariko gara gutxi batzuk erabakitzen da. Uste dut, batak ez duela besteak entzen, entidade ezberdinak izan da ere. Hori aitortuta ere esan nahi dut. Bai, nik Bernardo dionarekin erabata osnago. Esan nahi dut, guk zenbait amarkada, bueno, eskumen batzu ditugu, eta bueno, eskumen horren horien ariketa egiten dugu, eta bueno, erantzule eta ardura badaukagu. Hori inungo zalantzarik ez dago. Eta nik uste dut, badaudela mekanismoa, gizartean eta baita ere politikoki, guzti hori ebaluatzeko, zuzentzeko, gaizki eginak, eta ondo eginak bere bide hortan jarraitzeko.
Baino bata ez du besteak entzen ez da ere. Esan nahi dut, zuk diozuna, nik erabat ados nago zurekin. Eta horretaz baita ere, aritu behar geha, eta nik uste dut aritzen garela. Esan nahi dut, bera, bihar, zera, elkarrizketa bat bezala bat ema, pixkat itxututa egon behar dutzatik gana horrena, zuk ikuste zuen etorkizuna ez dut ikusten. Eta geho, zuk ikuste zuen herri joi, nola bat egin gu, ez dut ikusten, nik ikusten herria da, baserrin bi bizitza bazian, bilak elkarren kontra, baino ero moduan. Herri batean bi auzo bazian, bilak gerra batean. Nik ez dut Euskal Herri bat ikusi sekula, liskarria bia eta esaten da bezala nahi arteko uste, bueno, ikusten badima duzu beste Euskal Herri bat, ba, nun bait gu hortan sartzeana eta erabakiko beto hartuko dituna. Zatik lehen ez den da, esate bat dago, galdera egiten darian, eta galdera egiten da, onartuko altzenuke, nahiko zenuke izatea, esaten da gainera, da, nahi, benetan, fin, utzi behar dioz, neburu bai, errepublika, errepublika ez dakit zein independia izateko, eta bat. Hoi, ba, zainik ez aio galdetzen nahi zuta, zer dutuko litzaizuke bizitzia, Gaztela, Gaskuña, Asturias, Galizia, eta hoiekin harreman zoragarri bat ian, deno kultura, zainik ez aio galdetzen hori. Esate baterako, nik asko baite dut Gaztela, Gaskuña eta Galizia, zainik ez, oso doitu dutuko litzaiak, pensatzen jarri, eta baina igual proposatuko izuz egitea beste. Posible da, Bernardo, eta hori, erabakitze eskubidearen ariketa praktiko bat izango lirateke. Horregaitik nik nion, lehen dabiziko interbentzioan, erabakitzeko eskubidea ez dela printzipio abertzalea, baizik eta demokratikoa, eta erabakitzeko eskubidea ez duela esan nahi, automatikoki eta nahi ez, independentzia edo hemen zagaite peninsulan estatu federal bat, estatu konfederal bat edo dana delakoa osatzea. Hori izango lirateke erabakitzeko eskubidearen ariketa praktikoaren ondorioa. Baina, iruditzen zaizue abertzaleak ez direnak bozkatzera joango direla bai martxoaren 19an edo bai maiatzaren 7an dena delakoa? Bueno, horregatik esan dut nik leheno nahiko nuk nahiago detela emaitza guztiz kontrakoa izatea edo ezezkoa izatea baldin eta Tolosako herritarren gehiengoak parte hartuko balu. Nik uste dut, nik leheno aipatu dut estatutu politiko berrirako proiektu, lapurra proiektua ez, Euskal Legebiltzarreko gehiengoak hartuz, gehiengo absolutuak hartu zuen, eta galdera bat, bueno, nik behar bada, beida, hasi geha galdera batekin, baina behar bada, baina beste galdera batekin hasi beharko litzateke. Eta da, ea, iruditze zaigun, ea, pentsatzen dugun, benetan, erabakitzeko eskubidea daukagula. Hori izan beharko luke galdera, baina hori ere debekatuko lukete. Hori da debekatzen digutena. Ez gero eustatu independentea, ez independentea, hori da. Eta arregatik aipatu dut leheno Ibarretxe plana, hori izan onartzen etzana. Ezin dugu esan, Bernardo, ez digute usten esaten Espainiarekin egongo gara, horreaino bai puntu, ezin dugu jarraitu esaldia, ezin dugu esan Espainiarekin batera egon nahi dugu, politikoki, egitura politiko batean, horrela nahi degulako. Bigarren zati hori ukatzen zaigu, ezin dugu esan horrela nahi degulako. Osa, oso gustora nago nire bai Gaztelan, baina baita ere Inglaterran, edo Alemanian, edo Belgikan, edo zein tokitan. Baina, esan, esateko aukera izan beharko genduke, hori esateko aukera. Egon nahi dugu, edo ez dugu nahi. Eta egoten bagera, horrela nahi degulako, edo besterik uzten etzaigulako. Eta nik uste dut hor dagoela gakoa, nik hori azpimarratuko nuke. Ez que funtxean daukagun arazoa da, jendeak ez badu erabakitzeko eskubidea gauzatzeko modurik, que por cierto, eskubidea baldin bada gauzagarria izan behar du, bestela ez da eskubide bat. Zango da, eskari bat, nahi bat, desio bat, aldarri bat, baina ez da eskubide izango, beraz, terminoak berak darama gauzatzeko mekanismoak egon behar dutela, hori ez baldin bada praktikara eramaten, ezin dugu jakin, ea gaur-gaurkoz daukagun errealitatea gehiengoaren babesa daukan,
edo gutxiengo bati gehiengoa inposa gehiengoaren gainetik inposatzen uzten aigian. Gauza hain sinplea ta hain importantea. Benetako demokrazia batean sentitzen baldin badeu, gehiengoaren liskarrak egongo dira. Ez dira egongo, ez da izango paketsua, baina gutxienez gehiengoak defendatzen duen hori egingo da. Eta gaur gaurkoz gertatzen nahi dana da, etzaigulako uzten hain justu ere, esan ere egiten nolako hartu emana nahi dugun, zenik ere adiskidetasun harremana nahiko nuke inguruko herri guztiekin, espainola, frantsesak eta gainerako munduko guztiekin, baina etzaigun ez uzten hori erabakitzen, hor daukagu gakoa. Danak ez gea ados jarriko, baina adostasun erabatekoa lortzen ez badeu ere, gehiengoak ala gutxiengoak agindu behar du. Ba, gaur gaurkoz, behintzat, litekeena da, errealitatea gutxiengo batek inposatua izatea, eta galdetzen ez baldin bada, kontrakoa den edo ez jakitik ez dago. Eta funtsean hori da arazoa. Ze gero, hori lehen esan duna luke, bakoitzak erabakiko du, zein den bere aukera. Ni garbi daukan, niretzat independentzia da. Eta estatu konfederal bat, ze Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa eta Ipar Euskal Herria errealitate diferentetik abiatzen dira, sujetuak dira eta erabaki beharko dute. Ja, bale, baina hori da nere autua, beste batena izango da kontrakoa. Eta biek izan behar dute egikaritzeko bermea. Eta gaur egun, guk adibidez esaten dugunen Espainia ez dala demokrazia bat, horregatik esaten dugu. Gaur gaurkoz, Espainiak eta Frantziak ez dutelako ahalbidetzen hori edozein proiektu gehiengo demokratiko batek babesten badu gauzagarria izatea. Eta posible, hor dago gako. Gero zuritzen da, gero negitzen. Bai, Bernardo, hildo hortatikan, bueno, adibidea da, 2008ko ekainaren 25ean, Eusko Legebiltzarrean onartu genuen konsulta legea, eta bere ala, Espainiako gobernuak, Zapaterok, auzitegi konstituzionalera eraman zuen, eta auzitegi konstituzionalak debekatu intzuen. Eta zan konsulta bat, bi galdera oso zehatze batzukin. Gero, nik argitzearen, berriz diot, esan nahi dut, erabakitzeko eskubidea da guk geure etorkizuna erabakitzeko, bueno, eskubidea bera, ez? Baina horrek ez du esan nahi, eta lehen nion, eta ezaugarri batzuk jartzen saiatu naiz konzeptuari, eta zer nolako errealidadean bizi geran, gu gaude Bizkaiko golkoan, ez gaude beste inun, bueno, ba, esan etena da, horrek ez duela kentzen, eta baita ere nik Europarekin lotzen dut, horrek ez duela esan nahi, guk eskumen guztiak gu geuk gordeko ditugula. Baizik eta erabakitze eskubidearen baitan, dagoela baita ere zergaitik ez, geure erabakitze esparru batzuek, aman komunean jarri beste batzukin, hori bai, berdintasun eta elkar errespetuko egoeran, aman komunean gai horietaz aritzeko. Esate baterako, inguru giroa. Gu inguru giro arloan gauzak egin ditzazkegu, baina badaude inguru giroarekin lotutako zenbait arazo mugaz gainetikak daudela. Eta noski behar dugula, esate baterako kasu honetan ez bakarrik Europa, baizik eta ikuste mundu osoa, eta horretarako egiten dira, ez dakit askolako zerbitzen duten, azkeneko Parisean, baina egiten diren gailurrak, inguru giro arazoari aurre egiteko. Baina hori baita ere da zure buru jabetzaren, edo subirotasunaren, edo erabakitze eskubidearen ariketa bat. Nik nire borondatez, eta hori da, nik uste funtsezko printzipioa. Eta Europa, uste bali bai zuarantzi, bi hitzetan. Zergaitik esaten dut nik erabakitzeko eskubidea printzipio europearra eta europeista dela. Europa batasun proiektu asko izan dira historian zehar. Bi adibide jarriko ditut, Napoleon eta Hitler esate baterako. Baina ze ezaugarri aman komunean izan dute bi proiektu horiek esate baterako, imposizioa. Bigarren gerrate mundialaren ostean, erabat aldatzen dira printzipioak eta baloreak Europa integratu bat eraikitzeko. Eta orduan, Schumann, 1900 eta 1950ean, Alemaniari, Schumann zan, Frantziako atzerri ministroa, Alemaniari, eskaintzen dionean alako elkarte Komunidad Europea de Carbono y del Acero egitea proposatzen dio, ez dio inposatzen. Eta beste herrialdi batzuek gonbitea luzatzen duenean,
baldintza batzuk batetzen bali badituzte, demokrazia bali badira, ekonomi ireki bat, giza eskubideak errespetatzen dutenak, gonbidatu egiten ditu, ez inposatu. Beraz, giza eskubideak, bakea, ekonomi soziala, ikuspegi eta proiektzio sozial garbi batekin, elkar ezagutza, elkar errespetua eta atxikipen librea inposiziori gabe, dira Europar Batasunaren eraikuntzaren prinzipio nagusienetariko bat, edo batzu. Eta horiek dira baita ere, nire ustetan, erabakitzeko eskubidea duten ezaugarriak. Horregaitik diot, erabakitzeko eskubidea printzipio europearra dela, europeista, eta bueno, erabat modernoa eta heldua eta aurrera begirakoa. Bueno, galderekin hasi aurretik azken galdera. Badakigu galdeketekin sorpresak izaten direla eta halaxe izan dira azken hilabeteotan, Brexitarekin, Kolombiako erreferendumarekin ere bai. Hemen Tolosaldean martxoak 19an galdetuko den galdera izango da, nahi alduzu estatu burujabe bateko herritarra izan. Hernanin esaterako beste galdera bat egingo dute, independentzia eta errepublika hitzekin. Iruditzen zaizue galdera egokia dela, arriskua egon daitekeela Tolosaldeako herritarrek ba ezezkoa bozkatzeko, kasuren batean edo, zein litzateke galdera egokiena ba, Euskal Herri mailan, ez? Naiz. Bueno, nik hasiko naiz. Gure esku dago erakundearekin guk aspaldiko harremana daukagu alderdi bezala. Nik batzen naiz Idiazabalen jaio ziela eta nik baita ere tartean egon, ez dakit hemen Angel Oiarbide dagoen, baina bueno, ja duela urte asko elkar ezagutzen garela. Eta guk, bueno, ba, gure esku dagoko elkarteari, erakundeari, helarazi diogu, zein dan geure diagnostikoa, gaur egungo diagnostikoa, eta zein izango lirateken gure ustetan galderarik egokiena. Eta, bueno, ba, zentzu horretan, eta koherente izanez, nik aipatu ditudan gauza guztiekin, esanez gainea, ba, bueno, erabakitzeko eskubidea printzipio demokratikoaren proiektzioa dela, eta printzipioa dela, ba, guk, ez dakit, beste galdera baten aldekoak bagara. Eta, bueno, hori, ez dakit, hemen daukat, eta behar bada irakurriko dut, aurkitzen baldin badet, baina guk, ez dakit, kontutan hartzen baldin badugu, printzipio demokratikoa dela, eta abertzalek sentitzen ez direnak, baita ere, bozkatzera ekarri behar dugula, ditugula, eta bueno, zer nolako izaera dun este printzipio horrek, ba ez dakit, agian, ez dakit, beste galdera bat izan ziteken, ados al zaude Euskal Herriak bere etorkizuna erabakitzeko duen eskubidearen ariketa egitearekin, eta helburu hori lortzeko beharrezko proiektu politikoa garatu eta babestearekin? Ba, hor uzten dut. Bueno, ni konformen gongo nitzateke, baina hori balitz, bueno, sinabardura, hori balitz aurreneko galdera, eta gero bigarrena. Hori aurrena, eta gero bigarrena onartuko nuke. Hemen egindako, osea, sisi, nono, ba, Katalunian lehen moduan, nik uste dut, nik jarriko nuke baita ere lehendabiziko harri hori, eta gero bigarrena. Eta galdera zehatzari buruz, nik da, neuzkan, bueno, bi nabardura, ja bat, ez naiz ausartzenia esaten, baina errepublikarena, nik uste dut Euskal Errepublika aipatuko nuke, hori kuestio oso personala da. Eta gero bigarrena, burujabetasuna aipatzen da, baina bakarrikan egozten zaio herriari. Esaten da, nahi alduzu Euskal Estatu burujabe bateko herritarra izan, eta nik esango nuke, nahi aldezu Euskal Estatu burujabe herritar burujabea izan, ziren niretzat ez da nahikoa estatua burujabea izatea, nik neuk nahi dut izan herritar burujabea estatu burujabe batean. Nik uste falta dela burujabe bat, adjetibo hori herritarri lotuta. Ni erosoago sentituko nintzateke horrela. Ni pentsatzen dut seguruenera hainbat buru, hainbat aburu, ez? Hemen bakoitza galdera bat ingo genukela. Ni pentsatu nahi dut, gure esku dagoren barruan, erabakitze eskubide ariketa bat egin dela.
galdera hau erabakitzeko. Bai. Beraz horrekin balio dit. Horrela da. Horrekin balio dit. Esan nahi dut, Hernanin beste galdera bada, baina hori ere erabaki egin da nolabait ere hortan ari zirenen artean, eta niretzat hori da funtsezkoa eta hori da importantena. Bide bat egiten hastea, bide horretan urratsak ematea, eta daukagun egoera baliatzea. Ze uste dut hori dala galdera bera baino importantegoa. Eta egoera baliatzea esan nahi dudanean da, Euskal Herrian irekitzen zaigun eskenatoki eta testu ingurua gure erabat aldekoa aprobetsatzen baldin badakigu. Eta da, Nafarroan eman den aldaketa, Ipar Euskal Herrian elkargoaren osaketa eta Euskal Autonomia Erkidegoan dauden gehiengoak. Hori aprobetsatzen jakin behar dugu. Aprobetsatzen jakin behar dugu Kataluniak Espainiari ereki dion frontea, eta hain solidarioak garenez katalanekin, onena genuke guk beste fronte bat irikitzea. Ze testu inguru positiboan, horiek aipatu ditut, baina negatiboan dago Espainiarekin ez dagoela zerreginik, eta ez dagoela akordio posibilidaderik, eta beraz, herri honek noizbait, galderaz aparte erabaki beharko duela bidea bakarka nola demontre egiten duen. Eta bitartean, horretara lagunduko dute, galdera guztiek dute bere balioan ere ustez, eta berriro diot, erabakitze eskubide tamaina txikieko baten bitartez erabaki baldin bada galdera, ondo dago. Bernardo. Ez zazea, balorazioa sartzen danean. Zain zuke, itzeiteakoan gu ematen ditugu iritzik eta balorazioak, ezin ezkoa da, ez da bai da, zatik an. Niko esatea bat, azken guamaren dututan esan den, itzerren da hartuko ba, no? 1200, apunti egingo nileke, 1100 itzi, enago konforme, itzaren erabilerarekin. Espainia, ba, zer da, eta zer da Euskal Herria, eta zer da orduan Espainiain leku urruna eta desberdina eta baldin bada, orduan zer dira Burgoskoak, esatezue, bai, ni ondo nago, esatezue ardine Inglateran, bueno, netzako ez da gauza, bera, egotea Yorkshiren, egotea Burgosen, abarkatu, eta gaina ez dut uste inongo Euskal Herritarrek, oi, ez pensaten ez du, nik, ez? Zer nahi dut, adibide asko jarri nintzezke, baina, balorazioak egiten direnean da hori da, eta esatez du, ze hona da eskubidea zea hori, eta ez jauna, hemen biztan da, etorkizunean eukitzea helburu ba, hori da, eukitzea helburu metafiziko ba, hori da esatea bezala jainkuak nahi du, gauza bera da, jainkuik ez da ikusten, ez da etorri, etorkizunetik ez da etorri inor, zerutik ez da inor etorri, hor duen gau, nola, hain urruti dagoen, hor duen, gaurko, oraingo eta bilarko eztabaida guztiak kutsatu egiten du eta bihurtzen du eztabaida ezina. Esatezue erdi txistian zeana, zaborrena. Hor bai, hor ez da jainkoik etortzen urrutitik, eta etorkizunetik ez, da gaur hemen eta orain. Eta hor, posturak oso zehatzak dira eta oso kontrajarriak, eta badute, nola ez Euskal Herrian beti bezala, bere biolentzia eta bat. Hor duen, esan nahi dut, historiakien gauza bera da, esatezue iragana, ez? Esango izuez, kringo izuez kritika bat. Zuek esatezue arrano, beltza eta arranoa eta zuen simbol horiek. Esatezue hori da, Nafarroko erresuma. Hori, hori, gezurlea da, bitatu, eta erokeni bat. Hori da, asmatu dudan gauza bat, eta hori da, nola etorkizunak dena horrek kutsatu egiten dugun da, dena egiten den helburu. Zer bat, eta gaina, elguru bada, elguru bat dago idatzita mila liburutan, dago horri aldatxo batian, eta hor duen, dena kutsatzen du, eta nire izuziako, da, esango izu, eta horrekin bukatuko, etorkizunaren zeago, objektibo horiek eta elguru horiek, eta hori dena dira turmiza bezala. Turmiz hori hartzen dugu, eta dena egiten dugu, nahi duen bezalako. Zer bateko, nahi zer nahi duzu, laranja udaria eta eta meloia, txezuta, dana berdin, dana, emate horretik esan daiteke gu, horretik esan daiteke herri, horretik egin daitezke balorazioak, eta, bueno, baina hori esan dut, oraina da probalekua, oraina baldima da probalekua, hau bea, probaleku bat izan da, zaila da, neiz kosteik, ezait, zuk esate zu, zea, esan dut zunean, Espainia eta itzitxuta, eta Katalunia iruditzen zaitu eredu garria, nahi Katalunia gaur egun buruko bina ematei, buruko bina, ezin dut, zer irakurri, eta laurtez egon aiz Katalunian, eta Katalanez nahiko badakit. Zer nahi dut, ez da kontua, ez da, eta, bueno, nahi buruko bina ematen, dut, orduan, balorazio garatian, ba, Kataluniana eredu garria, nahi, ez zait, batxe iruditzen, iruditzen zait, disparate bat, goitik, behera, eta gaina, askotan iruditzen zait, klasista. Ikigu Espainia, jomen batx, Espainia, Espainia zea balitu bezala, zabortegi bat bezala, insulto bat. Ordur, bueno, ez errez, matri, egon hola matri ez barkatu, turmiz.
Nik turmisa ez dut onartzen, eta beraz, tonekin bukatuko dut. Behin Gernikako zean, nola da, Santiago Mineko kobazuluen onduan egon, gaztetan da, hango baserrin, galditako festa, zehomeldeko soinu pila eta bat. Ikusi nun, 200 metroa gutxinez, eseritan urruti amona bat, bizkarremanez festai. Da, propio joan itzaion, ba, galdetzu, zeatek eta, eta zeinan, mama, zeatek, zelan egin da. Eta zantzi da, niri festak ez dauzt ardure. Eta, bueno, nik ere, ala esan barri, zuet. Zeo zertako balillo bat bezu, nire testigantzak, niri festak, festa honek, ez dauzt ardure. Bueno, argi gelitu zaigu. Bai, bueno, behintzat. Galderak, galderako momentua iritsi da, galderak egiteko, norbaitek zeo zer esan nahiko balu, eskertuko genuke motza izatea, bai? Erreflexio bat edo hausnarketa baten ordez, galderak, zuek eskuak hilo eta mikrofonoa lezatuko duzu. Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Erabakitze eskubidea zitzen aritu geha, aritu zate. Erabakitze eskubidea zer dan ulertzeko, igual egokia da ere ariketa bat egitea eta ikustea zer ez dan, ez da? Da hemen aipatu die, printzipio politikoak edo programa politikoekin lotutako jarrera bat izan dela eta gaur egun oraindik ere horrela lotzen da giza erabakitze eskubidea. Hori ez da, behintzat programa politiko baten parte bat ez da erabakitze eskubidea. Printzipio demokratikoa ere aipatu du Lukenek, hori gerturatzen da, baina hori baino gehiago ere bada erabakitze eskubidea. Eta erabakitze eskubidea neurri batetan nazioarteko eskubideen zerrendatan idatzita dago. Lukenek aipatu duen garai horietan gainea, esan nahi, giza eskubide norbanako eta kolektiboen karta bat idatzita dago, aurreko menderen 5. hamarkadan, eta hortik daukagu erreferentzi garbi bat, eta hor, aipatzen da, giza eskubide bezala, individualak eta kolektiboak elkarrekin lotuta doazen eskubideak dira, eta oinarrizko giza eskubideen karta bat dago. Hain zuzen, eskubide horiek ukatzen, behin eta berriro ukatu eta urratzen dituzten estatuek izenpetutako eskubideak dira horiek. Eta beraz, giza eskubide batzutaz hitz egiten ari gara, eta giza eskubideen karta famatu hori hainbat erreferentzia egiten digun horietan idatzita dagoen eskubide batetaz ari gara. Ez geha ariketa metafisiko batetaz hitz egiten, eta ez da, nik pentsat ez dut horrela ikusten. Eta hori da daukagun erreferentzi idatzi eta jatorrizko bat, eta beraz, egin dezagun ariketa bat. Giza, beste edozein giza eskubide urraketa baten aurrean nola erreakzionatzen dugu. Egunero ikusten ditugu giza eskubide urraketa oso larriak. Eta hor ez dago ez tabidarik. Hor parte izan behar dugu urraketa horien aurka. Eta nola baiteko jarrera kontemplatibo edo determinista bat, Bernardo gaipatzen duen jarrera determinista edo kontemplatibo hori onarte zina da, nire ustetan. Giza eskubide urraketa baten aurrean, ezin gaitezke egon ba, festa eta olako erreferentziak nahi benetan min ematen diate. Hau ez da festa bat, hau ariketa bat da, hain zuzen gizartea nolabait sustatzeko eta nolabait jakinarazteko, eta bueno, itzaldi hau ere horretarako balio balio bado, ba urrats txiki bat izango da, ezta? Baina honek ariketa honek beharko du jakitxeko zertaz hitz egiten ari gara, eta giza eskubideetaz hitz egiten ari gara. Eta hori idatzita dago, eta eskubide hori horrela den neurrian, nire ustez, ba lehen esan duguna, ez? Egin ezagun ariketa bat, eta beste edozein urraketa baten aurrean nola jokatzen dugu. Nik orain horretxe botako dut galdera, ez? Urraketa baten aurrean gaude, zesanik ez? Zeren ez daigu guzten erabakitze eskubidea gauzatzen. Gauzatzea da, Marianek esan duen bezala, galdetzeko eskubidea izatea eta erabakia respetatzea. Ez zaigu guztien, eta beraz urraketa bat dago. Eta urraketa horren aurrean, behin da berriro urratuko duela esaten duen estatuaren aurrean, zein izan behar dugu gure jarrera? Alderikotasuna, etengabe entzuten da alderikotasuna, alderikotasuna. Ariketa hau alde bakartasuneko ariketa bat da. Eta gizarteak alde bakartasun bitartez,
nolabait, bultzatu behar du urratzailea alderikotasunera ekartzea. Eta ariketa hauek, dira egungoak, gaurkoak, eta dira urraketa horien aurrean, gizartea posizionatu, eta estatu eskubide urratzailea, eskubide errespetatzailea bilakatzea. Eta hau ez da festa bat. Hau da, ariketa bat, hain zuzen, ba jendea animatzeko, jendea bere eskubideetaz borrakatzeko, nolabait, ba, animatzeko, hori da. Orduan, galdera, mugatzen dut. Jakin nahiko nuke, eskubide baten aldarrikapenean, nola ikusten den, aldebarkartasuna, alderikotasuna, bueno, hori nola formulatu behar da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zenek erantzun nahi du. Bueno, ni neu. Labur. Bai, oso labur. Bueno, Jon, este zure interbentzioaren lehendabiziko partearekin ados nago, beste batzukin ere ñabardurak ditut. Aldebikotasuna, alde bakartasuna. Bueno, guk argi eta garbi eta publikoa da, alde bikotasunaren aldeko apostua egiten dugula. Are eta gehiago. Eusko Legebiltzarrean momentu honetan autogobernuari buruzko batzorde bat eratuta dago. Aurreko astean, ostegunean eratu genuen. Aurreko legealdian ja lan batzuk egin ziren. Egia da, aginduta genukala legealdia amaierarako este konsulta bat eta etzen egin, bueno, ba zirkustantziak horrela izan zirelako. Baina aurreko legealdian egindako lan guztiak baliogarritzat ematen dira. Momentu honetan eratuta dago este Podemos alderdi berria denez Eusko Legebiltzarrean emantzaio epe bat, 6 hilabete oker ez baldin banaiz, bere ekarpena egiteko, eta hortikan aurrera, ba, zehoz, bueno, ba, pixkat gauzak lantzen joango gara. Eta guk, nahi duguna, a ber, nik oso errez, nahiko errez dauket, ni Marianekin jarri mai batetan, eta 8 ordutan, nik uste estatuto bat egingo genuke, baina nik uste ez genukela arazo handirik izango. Historia da, guk alik eta akordio zabalena nahi dugula. Eta hori landu egin behar da. Eta gero, bai, gu nahi duguna da, estatuarekin negoziatu. Zuk zere azkeneko interbentzioaren azkeneko partean esan duzu, ez, alde bakarreko estrategia aurrera eraman behar da, gero alde bakarrekoa, alde bikoa, gero garatzeko. Bueno, azkenean negoziatu egin behar da, ez da? Orduan, bideak eta estrategiak desberdinak izan daitezke. Baina, elkarrizketa, negoziazioa eta akordioa nahita nahi ez estatuarekin egin behar dugula, bai, eta gure apostua, ba, hori da. Nik esango nuke elkarrizketa eta negoziazioa beti dala ona, baina bukaera bat izan behar dula. Hau da, herri honek ezin dula sekulom sekulorun, aritu, pareta baten kontra buruarekin joz, eta tira, eta tira, eta tira paretaren kontra. Alde bikotasuna desiragarria da, baldin eta eskubide urraketa hori nola gainditzen dan borondatea baldin badago bestearen partetik. Baina gehiengo batek Euskal Herrian erabakitzen badu, zer izan nahi duen, eta gehiengo horrek erabakitzen baldin badu, nondik joan behar duten gauzak, hau da erabakitzen eskubidea praktikara eramaten badu, hortik aurrera, guztiontzat, mandatua gehiengo horrek esaten duena behar luke izan. Negoziak eta horrek emaitzak eman, ala ez. Beraz, aldebikotasuna izan daiteke bide bat, baina Espainiarekin gaur-gaurkoz ez da bide posible bat, eta egunen batean, gizartearen gehiengoak alaba nahi baldin badu, Bernardoren hitza erabiliz, jendartea gara nahi baldin badu, aldebikotasun horretatik alde bakartasunera jo beharko da. Badirudi gaur-gaurkoz gizartearen gehiengoak ez duela hori desira. Badirudi parlamentuan atera daitekeena dela berriro Madrilekin negoziatzeko alegin bat. Gu prest gaude berriro Madrilera joateko. Baina dioguna da, herritarrek erabakitzen baldin badute zer izan nahi duten, Madrilek berriro atea izten baldin badu, erabaki behar dugu herri bezala, zein dan urrengo urratsa. Ze urrengo urratsa ezin da izan, herritarrek erabakitzen dutena kajoian sartu eta urrengo arte. Uste, ñabardura diferentzia hor dagoela. Adostasunera iritsiko ginateke, kontua da, adostasun hori eta herriak nahi duen hori benetan egikaritzeko, ea noraino joateko prest gauden. Gu, azken muturreraino. Uste dugulako guretzat mandatu bakarra horrek izan behar duela. Negoziaketaren bitartez lortzen bada, perfecto, ez bada lortzen, ba Kataluniak egiten duena. Katalunia neretzat eredugarria izango da eta babestekoa, bere akats guztiekin edo bere gorabera guztiekin, baldin eta herritarren gehiengoaren desioari erantzuten badio. Punto. Hori da baldintza bakarra. Eta nire ustez horrek behar luke izan, benetan erabakitze eskubidearen aldekoak baldin bagera. 30 segundu, bai, Arantxi? Bai, galera gehiago, egongo balira, igual tartea, batxatuko dugu horretarako. Dena dela,
galdetu nahi duke, baina ez, igual burrengo main buruan, ba. Azken muturrera nio horrek, ze esan nahi duen. Azken interesantea da hori Euskal Herria galdetzea. Modu demokratikoan azken muturrera nio. Ah, bueno, oia, eskatu. Bai, hori behartzen duen, ba hori. Ez, ez, nik ez, baina, ba, izkala, aia da joku linguistiko bat. Bai, bai, ados. Azken batean, barkatu, nik ere, hango laguna erantzunen nio, okay? Zuk ere, ematezu, ezarritzat, badago alako ezadago eskubideen deklarazio bat eta orduan hori da nolabait esan alfa, hortik hasi da mundua. Barkatu. Bai hori eta bai euskarari buruzko etorkizuraz eta atzetik daude teoriak eta sinismenak, sentimentuak eta bar. Eta orduan hemen planteatzen den hortaz jabetu behar duzu, ne ustez. Hemen planteatzen den bezala hori da teoria baten arabera. Esateko, ne tontuan nek euskal irilaren teoria bat atean nun, ze ikusik ez du planteamentu honekin. Eta agian beste batek, agian, ez egin nola esan, filosofia jamaikarra dauka batek, beste teoria batetik beste zerbait planteatuko luke. Eta agian esango luke, euskal, zea, haute, nola da, euskadi, bera, bai, marihuana libre baldin badago, esate baterako. Osa, esan nahi dizut, ez diala teoriak eta esate bako, gile bide batez esan da, eskubide zehau, deklarazio, ere bat aldatzear dago, ze hirugarren munduko bai pensalariak eta bai politikoak, era bat aurka daude horrena, eta ahidea ber planteatzen nola esan behar da, ze biztakoa ez duela ezertarako balio izan, ez? Odo oso gutxirako. Bueno, orduan, esan nahi dizut, beti dago aurrez teoria bat, hori da zorua. Eta teoria horren gainean orduan dia bai ala ez. Baina nik esan dezakez, barkatu, nik zure teoria ez dut onartzen, esateko nik ez dut onartzen. Hemen, dabilena bultaka, netzako da euskal iria, beste zerbait da, sekulaz luk esango herria, politika zarein nahi zela. Alegia, beti dago zerbait atzian eta horren arabera, eta ez da batzuk, nola baita esan, eskubide urrak eta horren aurrean, noski, denok eskubide urraketan, zain hori esan, denok, fin, tristetu itegea, ez, eta dero, ez zaigu ondo ere izan, oke, hienok behintzat. Baina, ez da uzila, irakurketi interpretazioa da, ez da egitu do, esate izuten. Bueno, nik gauzatxo bat bakarrik, galdetutakoari buruz, nik uste dut, ez dala inolaz ere komenigarria, bigarren aldiz, olako frustra, izan zen 2004-en. 2004-ko frustrazio, Bost eta zortzi. Zer? Ibarretxena esatu. Bai, bai, bost eta gero zortzi konsulta legea. Bueno, bai, bostean, orduan, 2005-ean, otxailaren, hain zuzen ere, gaurko egunaz, ez da? Horrelako frustrazioa, herritarrok ez dakit alderdi politikoek, ni herritarra naiz eta ala nago hemen. Nik hartu nuen izugarrizko frustrazioa, ura gertatu zanean, eta esan nuen, eta orain, zer? Nik uste dut ikasita gaudela, eta hortikan ondorioren bat aterata aukibarko gendula. Eta ez dakit urrengoa nola joango dan, batzorde horretatik, autogobernu batzordetikan zer aterako dan. Nola eta nortzu joango diran itzegitxera eta zertaz tanun bilduko diran. Baina nik personalki ez nuke nahi horrelako bigarren frustrazioa. Ondorioren bat atera eta balin baukagu, nik uste dut hori ere aurrera eraman barko litzateke nola ala. Eta nik uste dut horrelako kontsultak adibidez oso tresna ona izan daitezkeela horri oinarria jartzeko. Bai, hogeita hamar segundutan, Marian. Bueno, ulertuko duzu ez zergaitik esan dudan, igual zortzi ordu beharko genituzkela ados jartzeko, eta ez bi. Bueno, alde bikotasunea eta zortzi ordutan ere ez ginen ados jartzeko. Bueno, nire ustetan, bueno, oso gordina izango naiz honetan, A ber, Marian, sekulako hankasartze estrategikoa da, herri txiki batentzat, gu bezalako herri txiki batentzat, esatea, bueno, guazen orain momentu honetan esatea, baldin eta atea izten baldin badute, digute zer egingo dugun. Osea, aurrean duzu estatu bat,
Izan daiteke, ba, ekonomikoki, ba, gaur egun, ba, igual munduaren 12. Eta dauzke, bere tresnak, eta bar, eta zuk dagoeneko esan behar diozu, zer egin behar duzun, eta zuk azaldu behar diozu, zeure estrategia, hori da, hankasartze estrategiko ikaragarria. Ezker abertzalearena. Estaduari ez, da, jendeari esan behar diozu, galdetzen diozunean, zertarako galdetzen diozun. Eta ez da, claro. Markatu diozu, ez da bakarra. Azkeneko berroi urtetan. Euskadi bueno, erreala. Beste zea. Ai, claro. Nik ulertze izut, baina honek emango zigun beste debate batentzako. Frustrazioa egon zen, baina batzuk esaten dutenean Ibarretxe lehendakariak etzuela B plan bat, hori ez da egia, B plan bat bazuen. Nik ez dakit, nik esan dut, herritarrasko. Ahoa sartu zuena. Orduan, esan nahi dut, zentzu horretan, zure exigentzi maila nik ulertzen dut, eta ni baita ere naiz exigentea. Eta da, naiz eta herri txiki bat izan, eta bar, lehen esan dudana, asmatu egin behar dugula. Asmatu egin behar dugu, frustrazioa ez sortzeko. Bueno, eta gero, zuk esan duzunarekin, azkeneko hitza, konsultakonak direla, bai, nik erabat ados nago, eta, bueno, guk geure, ez dakit, ibilbideari, 2005-koa, 2008-koa, baita ere, bueno, geure hausnarketa egin dugu, geure autokritika baita ere, eta guk, legebiltzarrean, autogobernuari buruzko batzordean, egin dugun ekarpenean, esaten dugu, lehenik eta behin, hemen Euskadin akordio bat, alik eta zabalenean, eta Madrilera jun aurretik, duela 12, Ibarretxe lehendakaria Madrilera joan zan bezala, guazen egitea hemen konsulta erabakior bat, esaten dugu konsulta habilitante, eta hori da ba geure ekarpena. Zertarako, ba bueno, ba pixkate, herriaren babesa aurkeztu dizu aiokegun proiektuaren inguruan, alik eta babes handiena jasotzeko. Zeren eta gu 2005-an argi geneukan, gizartearen gehiengo batek hor legebiltzarrean bozkatu genuen proiektuaren aldeko azala, baina oso grafikoa izateko, egun horretan 2004ko abenduaren 30-ean hori bozkatu genuenean legebiltzarreko kaleetan alboan 5.000-10.000 pertsona baleude, nik uste beste gauza bat izango zitekela. Ez dakit beste galerarik ba ote dagoen, baina galdera bakoitzeko ordu erdi behar badegu, hemen egon gara gau kamarrak arte. Rekomendatuko nioke hobeto esan da izteko begik eta pentsakera hori behak ekarri itzala, oen 1000 urte ze izan zan, ze temperaturatan, nola bizi zan, ba, ua izango gula geho ere. Eta horri helduta, esan nahi nuke, filosofia horren utzita, gure etorrita, hemendik 200 urte, 500 urte izango dan gizakiak ez du eraginik izango gaurko, gure gizaki honentzako, gu bizi behar nahi deun bezala bizitzeko eraginik ez du izango. Baina bai ordea, oen dela 1000 urte izan zianak, hain izan zian eta hain ondorena da gure egoera. Eta nik uste, gure ez erdeaz, deber esatea, nik esan honoke, obligazioa dela gu ere bustitzea, gu ere lan itzea, eta aprobetsatzea, eta gure eskudagoen guztia, aldan guztia eitzea. Bernardo ginez nago ados bere teoriakin, behaztea zokoa da, eta nazi zurrikoa. Erri joko itzea da gaubio. Baina ez deu berdin ikusten. Eskerrik asko. Eskerrik asko, azken erreflexioa... Esan nahi di joke, igual eta gaina egin nahi dut nire ondarra lia jarriko dut, kaltek eta honetan, da bidia ematen diazu.
ba, poeta bati behi, gai horiek ziala eta ba, buruatu zitzaion galdetegi bat itia, hain zuzen ere paradisuaz. Eta hor duen galdetzezu, baina ez, oie, alako galdetegi bat egin behar da hemen ere, ez bat, bezik eta ba, igual hogeita mar galdera egin behar dira, zantabako behar galdetzezu. Paradisuan, ze eratako altzariak egon behar dute? Piztinak bai, piztinaik ez, bueno, zen olako prensa, olako gozak, telefonoi bai, telefonoi ez, eta olako gozak. Zan nahi dut, hemen nire elkartzekotan, elkartuko geha gauza konkretuetan, eta beste, bai, ba, elkartuko geha baita ere beste, ez da, sekula belardietako zehoikin, eta retorkizureko kontuikin, baina, bueno, esaten, ez dut uste festatik pasako geha nik, nahi gara erbitzen. Bueno, bukatu horretik, azken refleksio bat, bederatziako goi gutxi ira, zen mezu helerazine diozue hemen bildu diren guztiei, galdetegian parte hartuko dutenei? Nik esango nieke protagonistak beraiek diala eta ez guk naiz alderantziz irudi daiteken gaurko hitzaldia ikusita, ez? Alegia, guzti hau eta erabakitze eskubidea edo zertan bukatzen duela ere horren ariketa praktikoak ez daukala ez zuentzurik eta ez etorkizunik herritargoak ez baldin badu parte hartzen. Eta herritargoak ez badu bere egiten eta ez badu sustatzen. Eta esango nuke hori dela garrantzitsuena, horregatik dira importantea galdeketak, azkenean no, gutako bakoitzari eragiten diolako eta gutako bakoitzak eman behar dulako pausua beste batek bere izenean eman dezan itxuin gabe ez. Beraz, nik animatuko nuke horren aldera jendea behintzat moitzea. Askotan pentsatzen dugu gu bakarrik ezin dugula lortu edo txikia gehala eta ezin dugula lortu eta seguruenera oain dela mila urte moituzian asko, ketzuen pentsauko gaur egun beraiek egindakoai esker gauza batzu genitu, izango genitula, baina izan baditugu. Eta orduan, bakoitzari dagokigu moitzea, ahalegintzea, ez pentsatuta parabitsora iritsiko gehala, baina bai, gauzak aldatu nahi baldin baditugu, zerbait iteko badaukagula, beraz, ba hori, protagonistak zuek zeatela. Bi gauzatxo, bak, alde batetik, bueno, luxoa izan da niretzat, Bernardo Marian eta Lukekin, eta zu guztikin, partekatzea iluntze hau. Hoi alde batetik, eta benetan diot. Eta, bueno, bi esan dut, hirugarrena, baina oso labur, ez, oso labur esango dut. Laburra itu naiz ni, bigarrena, konsulta honetan parte hartzea, edo ez, erabakitzekoan, herritar bakoitzak erabaki beharko du, bueno, bere ardura da baita ere hori, zer nahi duen lortu parte hartzearekin, edo bere ez parte hartzearekin. Eta baten batek sartzen badu hor kutxa horretan papera baietz edo etzetz erantzuna egindako galderari, nik uste dut hori gainean ardura handia hartzea dela. Eta etorkizunerako konpromiso bat. Zeinekin? Ba, beste herritarrekin. Kasu honetan, Tolosaldeko jendearekin eta gero beste baileratan eta egingo dian parte hartuko duten edo hartuko ez duten horiekin baita ere konpartitzea. Eta hirugarrena, nik esan dut, leno, hau gai, ez dakit noiztik, ez nahi sartuko historian, baina gai pendientea da. Nik behintzat buruan daukatau gai pendiente bezala. Nahikoa sufrimendua eragin du gai honek beste batzu, berdin dio, zeren eta sufrimendua eragiteko edozein aitzakia izan da ona askorentzat. Gaur egun hori ez daukagu, zama hori ez daukagu gainean. Aro egitan, aro berrian eta behar bada gizarte berri batean, baten aurrean gaude, eta baten, gizarte baten berri baten barruan gaude, eta partaideak gera. Nik uste dut aukera honetaz benetan baliatu behar degula, ba hori, oraina hobea eukitzeko eta etorkizuna ba, ikusiko dugu, zen olakoa lortzen dugu, baina nik uste dut kompromiso hori norberak berarekin, nik behintzat nire buruarekin badaukat konpromiso hori. Luke Bernardo, zein? Bai, bain, ez, bueno, netzate ez oso benetan atsegina izan da zuekin, eta Bernardo, Marian, Garbine eta Arantxirekin egotia. Azken mezu bezala, bueno, gure esku dago erakundeari ba, bueno, animatu eta animoak eman. Segi, jarraitu lantzen erabakitzeko eskubidearen printzipioa, hori zabaltzen, era inklusiboan,
badakit baita ere erakunde apartidista dela, eutxi diezaiola ezaguarri hoiei eta aurrera, eta azken mezu bat, herria dago, zalantzarik gabe, eta hori, bueno, ezinbestekoa da, baino erakundek baita ere. Eta Jean Monnet, Europear Batasuneko eraikitzaile nagusienetariko bat, zion bezala, rien est possible sans le peuple, rien demeure sans les institutions. Ez da ezer posible herriari gabe, ez du ezer irauten erakundei gabe. Beraz, hor, elkarrekin joan behar gara. Ba, nik alde pragmatikotik joko dut, eta gaur orainan gertatzen ari dan zerbait, adierazi nahi dizuet, eta gainera, bakarrik esango dizuet, euro bat bakarrik kostako zaizuela. Eta hori da, ba, Baigorrin dago etxauzia, eta da, Bertran de Etxauzen etxia, izugarrizko garrantzia izan zuna, euskal kulturan esate baterako Axularrek, bere zeu asko euskal literaturan idatzi dan pasarterik ederrena da Etxauzeko jauna hitzanean beak eskaintze jo gero, bai? Bueno, orduan Etxauzia gaur egun jabe estatu batu arrena da, eta zaide ma balio duen, 200 milioi euro, uste dut. Orduan, bai horri inguruko jendei, euskaltzalei, eta bururetu zaie, ba, esatea pensatuz 2 milioi euskaldun badirela, gu, ba, orduan pensatu dute euskaldun bat, euro bat. Eta orduan pensatu dute, ba, diru horrekin, modu simbolikoan bai gorrin, etxauzia, etxedarra, bandik andana, ba, eskuratzia, eta orduan bihurtzea hori, ba, bai iparraldean, eta bai egualdeko jendearekin ere, balako kulturgune nagusi bat. Orainaz gutxi pensatzen dugunez, jende gehienak ez dauka ideari ere kanpainako dabla. Naiz eta egon sarea, naiz eta egon publizitatea, naiz eta bat. Esan nahi du, Etxauziakoak bere proiektua, hau txista, aurkeztu nahi duten bakoitzean beti dago euskal politikari bat etorkizuna zitze egiten, horret ezin da, ezin du propaganda egin, bueno, nik, borraketa. Hartzen dut aukera dut, esatizuet, kampaina hau badala, la kampaina hau eta Etxauz bezalako, zuk esatezu iragana, alakoak daukatena baino hori egin jo mereziko lueke, eta iparraldea ere hor dago, eta nik uste dut izkuntza bera dute bintza bai horre aldekoak eta guk, bueno, ba, beira, euro batekin, ja, Etxauziaren, zesango dut, harriko skor bat bintzat erosiko dut. Hoi. Oso, no. Bukatu aurretik, gogoratu behar dizuegu, martxoaren 19an galdeketa izango dela, baina aurretik, otsailaren 11an, ba, hainbat ekitaldi ere antolatu direla. Horretarako, gure esku dagoko Beinat Sarasola daukagu hemen, txalo gure bat mesedez beraren zat. Ezak, mikrofona badaukazu. Beinat, zuri eskatuko dizugu, ea kontatzerik baduzun, noiz diren urrengo data horiek, zer dan ikusi edo, ba egongo dena? Bai, motz. Zaketen zuten den. Bai. Bale, motz. Bueno, mi esker denoi bertaratzeagatik, mi esker zui protagonista izan zarete gaur, herritarrak ere, eta martxoaren 19an ere dudik gabe hemen bat baino betan aipatu duzu bezala herritarrak izango gara protagonista. Eta bide horretan, orain dela 3 urte, otsailak bat, eta hemen ginen. Eta hemen Tolosaldeko gure esku dago aurkeztu zen. Bueno, batzuk ja bertan ginen, eta beste asko, gehiengoa, ez? Gerora, etorri da, zerbait ikusten zulako, zerbait positiboa egiten ari ginela edo ikusi zuelako. Orain dela 3 urte esan baligute gaur hemen egongo ginela, auskalo ze erantzun botago genuen. Alduntzen ari gara, herritarrak alduntzen ari zarete, garai hartan ezkenekien zertzen eta gaur egun begira zer egiteragoa zen, handia egiteragoaz, martxoaren 19an, eta hilabete terdi honetan topera ibili behar dugu zuk esan duzun bezala, eta tope hortan
lehenengo ariketa ja badugu datorren larunbata hauez, urrengo larunbata, otsailaren 11. Erabakitze festa edo deitu diogu festa horri eta festa horretan Tolosaldea guztia nahi dugu parte hartzaile bihurtu. Horregatik antolatu dugu bizikleta festa, bizikleta martxa bat, abiatuko dena Tolosaldean dauden adar guztietatik eta Tolosa bertaian bukatuko dena. Alondigako plazan izango du bere egun osoko festa, beraz hemendik zuei denoi eta zuen inguruko guztioi ere animatzen zaituztegu ba bertan parte hartzera gukin, eztabaidatzera gurekin, ahalduntzera, lehen esan dugun bezala, herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu eta erabakitzera bagoaz. Haundia egiten ari gara, mi esker zuei, mi esker Bernardo Atxaga, mi esker Marian Beitea Larrangoitia, Garbine Biurrun, Luke Uribe Etxeberria eta Arantxi Padilla, mi esker zuei ere, Tolosako udalari, Elol Altzariak, Kaiz Lora Denda, eta animo zuezarete, erabakiko duzuenak, martxoaren 19an denak hemen ikusi nahi zaituztegu. Mi esker berriro ere. Ondo da beraz, ore izan da guztiontzat zuek hemen eukitzea, mi esker berriz ere, Luke, Garbine, Marian eta Bernardo. Oso interesgarria izan da gaurko eztabaida, espero dugu emaitzak ba, onak edo behintzat parte hartzea ona izatea, eta mila esker beste batean ikusiko gara. Eskerrik asko.